Kaixo ikasleok, gaur ikusiko dugu bi planoen arteko posizio erlatiboa parametro baten arabera. Baldin badaukagu pi azpi bat planoa era parametrikoan adierazitakoa isa berdin iruken lambda gehi bi mu, i berdin lambdaken mu eta zeta berdin bat gehi bi mu, eta baldin badaukagu ere pi azpi bi planoa era orokorrean adierazita dagoena lau isa gehi ai ken bi zeta berdin bost, eta aztertu nahi badegu bi planoen arteko posizio erlatiboa a parametroaren arabera, egin behar deguna da atera bi planoetatik vektore nagusiak, gero jakiteko zenolako posizio erlatiboa duten beraien artean, bi planoek. Beraz, hemen pi azpi bin zuzenean ateratzen da vektore nagusia n deitutakoa eta da aldagaien aurrean dauden koefizienteak. Hau da, isaren aurrean dago lau, iren aurrean dago a parametroa eta zetaren aurrean dago minus bi. Pi azpi bat planoan ezin dugu atera zuzenean vektore nagusia, n deitutakoa, era parametrikoan adierazitako dagoelako. Beraz, egin behar deguna da, pi azpi bat planoa pasa parametrikotik era orokorrera. Beraz, nola egiten da hori? Badakigu plano batek dituela puntu bat eta bi vektore. Honekin definituta egongo da planoa. Beraz, pi azpi bat planoan daukagu puntu bat, atera dezakeguna, lambda eta muri 0 balioak emanez. Beraz, izango dugu puntua 3, 0 eta 1. Justo lambda eta mu aldagaiak ez dituena. Orduan daukagu 3, 0 eta 1. Beraz, lehenengo lerroan, determinantean jarriko dugu hoien kontrakoak. Isaken 3, hemen jartzen du, isaken 3. Iken 0, geratzen da. Eta hemen jartzen badu bat, kontrakoa zetaken bat. Beste bi lerroak izango dira planoaren vektoreak. Nondik aterako dira, landaren aurrean dauden koefizienteko osatutakoa, minus bat, bat, 0, minus bat, bat, 0, eta muren aurrean dauden zenbakiak, edo koefizienteak. Bi, minus bat, bi. Hemen bi, minus bat, bi. Beraz, determinante hori berdinduko dugu 0-ra, horrela, aterako dugu pi azpi bat planoaren adierazpen orokorra. Beraz, Sarrusen erreglaren bitartez, egiten dugu isaken 3 bider bat bider bi da bi bider isaken 3, minus bat bider bat da bat, bider zetaken bat gehi zetaken bat, 0 bider i bider bi da 0, eta gero kendu behar diogu diagonal hau. Bi bider bat, bider zetaken bat. Beraz, ken bi bider zetaken bat. Minus bat bider 0 bider isaken 3 da 0, eta bestalde daukagu minus bat bider i bider bi da minus bi i, baina kendu behar degunez da plus bi i. Berdin 0. Beraz, parentesiak kenduta, bi isa, bi bider minus 3 minus 6, bi isaken 6, gehi zetaken bat, ken bi bider zeta minus bi zeta, minus bi bider minus bat da plus bi i berdin 0. Beraz, orain bilduko ditugu aldagaiak, bi isa, bi isa. Irekin daukagu bi i, eta zetak ditugu zeta ken bi zeta dela minus zeta. Eta aldagai askeak, minus 6 ken bat da minus azpi, gehi bi minus bost. Berdin 0. Beraz, badaukagu pi azpi bat planoa era orokorrean, pasa dugu parametrikotik era orokorrera, eta hemendik ja atera dezakegu pi azpi bat planoaren vektore nagusia n deitutakoa. Eta da justo aldagaien aurrean dauden koefizienteak. Bi, bi, minus bat. Bi, bi, minus bat. Beraz, badaukagu pi azpi bat eta pi azpi planoen vektore nagusiak n deitutakoak, eta orain bai, konparatu itzazkegu posizio erlatiboa jakiteko bi planoien artean. Beraz, lau a minus bi jarriko dugu goian, eta beian jarriko ditugu bi, bi, minus bat. Bi, bi, minus bat. Orden horretan. Eta zatikien bitartez berdinduko ditugu. Beraz, orain bai, biderketa gurutzatu egingo dugu, bi zatiki hauek hartuz,
proportzioa osatuz, beraz, lau bider bi, goian zati bi, lau bider bi sortzi, zati bi, da lau, a berdin lau. Beraz, ordezkatzen badegu hemen aren ordez lau, daukagu lau zati bi dela bi, lau zati bi dela bi, minus bi zati minus bat da bi. Eta nola betetzen diren berdintza horiek, eta gainera aldagai askeekin bi planoetan, hau askerra pasata da minus bost, zati minus bost, da bat. Beraz, hau gertatzen denean, berdintza ematen da zatiki hauen artean, baina azkenekoarekin ez, aldagai azken zatikiarekin ez da ematen. Beraz, hau ematen denean, berdin bi direnean eta desberdin azkenekoa, orduan, paraleloak izango dira pi azpi bat eta pi bi planoak. A, lau denean, beraz, paraleloak izango dira bi planoak. Hau da, soluziorik ez dugu izango, eta sistema batera ezina izango da. Beste kasuetan, A ez bada lau, orduan, ja, zatiki bat, balioa ja ez da berdina bestekin, beraz, ebakiko dira pi azpi bat eta pi azpi bi planoak. Nun ebakiko dira? Ba, zuzen batean. Zuzena eskatuko baligute, orduan, osatu beharko genuke sistema bat, bi ekuazio hauekin. Planoaren bi ekuazio hauekin. Aterako genituzke bi puntu, nahi ditugunak, eta bi puntu horiek osatzen duten vektorearekin lortuko genuke zuzena. Gauss metodoaren bitartez, sistema hori ebatziz. Bale? Hau da, bi planoen arteko posizio erlatiboa parametro baten arabera nola lortzen den, horri buruz jakin behar dezutena.